50 urtera begiratzea gai honetan konkretuki zaila dala, ez dugu konpetitu nahi modelo handiekin eta beste herrialde batzuen estrategiarekin, baizik eta gure datuei nola balio erantzia atera eta datu horiek gobernatu eta datu horiei esker nola gure erabaki propioak hartzeko gaitasuna. Hori izango litzateke nik uste garatu behar dugun ibilbidea. Nik uste berrikuntzak beti dakarrela gehiagoren behar hori, ez, aurrerago egin behar hori. Horretara joango naiz, adimen artifiziala nire ustez teknologia bada. Gaur egun, adimen artifizialik gabe ezin dezu eraldaketa digitalari aurre egin, ez da, hor dago kakua. Adimen artifizial generatiboak emunduzkun aukera da, teknologia hau inkorporatzeko gaitasuna, ez? Horrek emunduzkun duzkun aukera da, askar hau edo planteatzia gauzak, igual oso epeluzera planteatzen zienak, ze proiektu oso potoluak zienak, abiadura eukitxia inkorporatzerako orduan, enpresa mailan. Lehengo astean baikek aurkezten zen gure adimen artifizialaren diagnostikoa ez nola gaude Euskadin, eta hor ikusten da nola gure enpresen 17% dagoeneko barneratua dauzkan adimen artifizial prozesuak. Elkarlanak zentro teknologiko daukaten ezagutza aurreratua, enpresek daukaten erronkai aurre egiteko beharra, ez? Eta gero publikotikan ere bideratzen diren programa ezberdinen laguntzaz, nik uste dut horrela egin dezakegula aurrera, ez? Jakitea ze datu sortzen ditugu, non dauden, nola dauden, zertarako erabili daitezken ezinbestekoa dela, ez? Eta hortik abiatuta egin behar degula aurrera lan hori, ez? Hor ikusten dena da datuei balorea ateratzeko eta burujabetasun horretan garrantzitsua izango dela baita ere sektoreak ondo identifikatzea. Badaukagu guk erronka bat eta saldu da lehenago ere euskararekikoa. Hori nik uste dut euskaraz lan egiten dugun guztien erronka izango dela euskarako korpus horiek eta lantzea eta izatea, ze azkenean adimen artifizial hori nahi dugu euskaran izan. Askotan entzun duzuen kontua dela, hor bueltaka dabilelako gizartean adimen artifizialak, gure lana kenduko digu. Interesgarri batzu daude, ez? 9.500 profesional sektore honetan, 125ko hazkundea eta adimen artifiziala barneratu duten enpresen fakturazioak ere goraka egin du, ez? Hori jasota dago diagnostiko horretan, eta nik uste hori talentu gabe ezin dela ulertu. Adimen artifizialak badauka inpaktu bat, badauka eragin bat ingurugiroan, ales? Oin dela 10 urte Jaurlaritzak zeukan data centerrak erabiltzen zuen kilovatio bakoitzeko, hau da, zerbitzarietan erabiltzen zen kilovatio bakoitzeko, kasik 0,8, 0,9 behar zituen txip hori osteko. Urrengoetan ibiliko ditugunak, kasi 110 beharko dute osteko. Hau da, kasik 20 urtean 10 aldiz energia gutxiago behar dugu. Zeintzuke esango zenukete direla gaur-gaurkoz gure oztopo nagusiak? Nik uste dut gure kasuan oin gabitzen proiektuetan bi oztopo gabitzela aurkitzen, bada datua, eta bestia da ezagutza, ez? Azkenian gauza asko okurrirute jaku, ikusten dugu eta irakurtzen dugu martxan aldiela jarri, baina benetan martxan jartzeko ezagutza batzuk bierdie, igual gaur egun internuki enpresan ez ditugunak, ez? Eta hor, azkenian zentro teknologiko edo unibertsitateen bitartez lortzen dugu bideratzia. Zer eskeniko digu? Oze uste duzue eskaini behar ligukela ezberdina, mentalidade amerikano edo mentalidade asiatik dator mentalidade batek eskaini behar ez ligukena. Badaukagu, kultura bat eta izateko modu bat defendatu behar duguna, eta hori guk egin behar dugu, ez du beste inork egingo. Baina horrek ez dauka ekonomiarekin eta zeikusiri, baizik eta nortasun batekin. Klauso eranoa zaritzen geranean, esaten duguna da, enpresa batentzako infrastruktura digital merkeena bere etxean daukana da. Gure enpresei eskaini behar dioguna da ez gertukotasunetik infrastrukturak eskaini behar dizkiogu. Nola ikusten duzuen Euskadi 10 urte barru, egia da 10 asko dela, ez? Posizio egoki batean egongo garela, ez? Azkenean arduratsu da hemen aipatu ditugun pintzelada eta azkar pasatu gera, baina azpian erabaki txiki asko dago, momentu honetan kontziente ez garenak, eta mahai gainean jarri behar direnak benetan guk izan dezagun gure datuen gaineko kontrola. Eta guk erabaki dezagun datu horiekin
zer egin nahi dugun, ze etekin atera nahi diegun, eta hortik, datorren guztia. Erronken aurrean berrasmatu behar zera, laboratori ziren kalitatekoak, berrikuntza etorri zan, gaur egun digitalizazioa dator, ez, beti erronkak dira. Beldurrakin ezin gara manejau, ez? Eta, erronka bat bezala hartu eta danok gure aldetik jarri.